Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Guztiok astindu gaituen pandemiaren erruz, ia urtebetez kongresua atzeratu ostean, hilabetetako prozesu kolektiboaren ondoren, heldu da eztabaidarako herrigaia ponentzia aurkezteko eguna. 2020ko otsailaren 8ko nazio batzarrean adostu genuen kongresu prozesu honen metodoa, behetik gorako adostasunean eta gogoeta kolektiboaren aldeko apustua egin genuen. Helburu horri erantzun dio atzetik etorri den guztiak. Balantze ariketa sakona egin dugu. Besteak beste, 500 lagunekin buruz-buruko elkarrizketak eginez. Ponentzien lanketa ere kolektiboki egin dugu. Durango eta Oiartzungo topaketetan tesi nagusiak landuz. Gaurkoan, herrigaia ponentzia akreditatu guztion eskuetan jartzera gatoz. Hurrengo minutuetan, Kontseilu Nazionalaren izenean, Kizkitza Gil de San Vicente Gurrutxagak eta Arkaitz Rodriguez Torresek ponentzia horretara sarrera egingo digute, haren tesi nagusiak azalduz. Kaixo eta eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik. Urtzak esan duen bezala, segidan, eztabaidaren oinarrizko ponentziaren, herrigaiaren, gako nagusiak azalduko dizkizuegu. Hortarako, beste zer baino lehen, begiratu bat egingo diogu testuinguruari. Pandemiak lehendik zetozen joerak azkartu ditu eta erronka globalen aroan sartu gara bete-betean. Jada ez gara etor daitekeen katastrofeaz ari. Bertan dugu larrialdiaren leherketa. Gero eta zantzu gehiago daude, aro aldaketa baten aurrean gaudela esateko. Pandemiarekin gure gorputzean bizitu dugu zaurgarritasuna. Ikusi dugu arazoa ez dela birus baten edapen izugarria. Birus hori eragin eta azkartu duen sistema baizik. Kapitalismoaren garapenaren baitako ziklo oso baten amaieran gaudela dirudi. Eta zibilizazioak aurrerantzean izango duen forma dago orain jokoan. Astinaldi hori sufritzen ari gara Euskal Herritarrok, eta ezker abertzalea herriaren parte den heinean hortik begiratzen dio, egoerari eta etorkizunari. Pandemiak, larrialdi klimatikoak, zaintzaren krisiak eta krisi ekonomiko orokorrak osatutako koktel horretan, lehia ezberdinak izango dira hurrengo urteetan. Larrialdi egoera honi, elite ekonomiko eta politiko batzuen mesedetan edo herritarron ongizatearen mesedetan aurre egiten ote zaion izango da lehia nagusia. Eskenatoki horretan, arrisku handiak izango dira jendarte eraldaketa eta herrien askapena helburu dugunontzat, baino baita gure egitasmoaren bidean aurrera egiteko aukera paregabeak ere. Izan ere, krisi honek agerian utzi ditu. Batetik, burujabe izatearen garrantzia, alegia, estatu bat izatearen garrantzia. Eta bestetik, kapitalismo neoliberalaren hutsuneak eta bidegabekeriak. Norabide horretan, Europan, burujabetzaren aldeko herri prozesuak martxan daude. Eta Euskal Herrian, unea baliatzen jakin beharko dugu, independentziarako urratsak emateko. Sistemaren muturreko ezegonkortasun aro honetan, dena da posible. Kapitalismo distopikoago bat, zein neoliberalismo osteko hortzemuga aurrerakoi bat. Espainiar zein Frantziar estatuen involuzio autoritario bat, zein horien inplosio bat, gure herriaren askatasuna ahalezko egingo lukeena. Bataila horren emaitza ez dago idatzita, inondik inora. Hein handi batean, indar aurrerakoi eta askatzaileen borrokaren araberakoa izango baita. Beraz, bataila hori eman beharra dago. Guztia irabazteko dugunaren konbentzimendu eta ambizioarekin eman ere. Eta botere bokazio argi batekin. Berdin kalean, zein instituzioetan. Azterketa hori eginda, argi dago, behar duguna ez dela normaltasun zaharraren berreraikuntza. Baizik eta sakoneko eraldaketa politiko, sozial eta ekonomikoa. Buru jabe izan nahi dugu, gure etorkizunaren jabe izateko. Burujabetza behar dugu, gure jendarte eredua erabaki ahal izateko. Eta Euskal Herrian aldaketarako aukerak eta indarrak ditugula sinistuta gaude. Mugimendu honek bi aldiz arnaz berritu du gure herria. Lehenengoa sortu zenean, frankismo betean, Euskal Herriaren biziraupenerako bulkada sendoa ekarriz.
Bigarrenik, duela 10 urte, ziklo armatuaren amaieraren bidez, independentismoaren ilegalizazioaren aroari bukaera eman, eta askapen prozesuan jauzi berriak emateko aukerak ireki zituenean. Itxaropen aro berri bati atea irekiz. Bide honetan, zailtasunak handiak izan dira, zalantzari gabe. Etsai indartsuak ditugu parean, bi estatuak oztopoak jartzen, eta gainera, gure herriaren zoritzarrerako euskal eragileen nagusiek abagune historikoa probestu baino, ezkerreko independentismoari lehia eta korporazio interesak lehenetsi dituzte. Hone guztiak bidea zaildu du, baina munduan parekorik ez duen esperientzia da gurea. Ez dago instrukzio libururik, eta beraz, norabidea argi izan da bidea urratzen segitu beharra dago. Aieteren 10. urteurrena betetzera doan honetan, ziklo armatua behin betiko ixtea lortu dugu 10 urte honetan. Herri ekimenez, bi estaturen borondatearen kontra, herrian urtuz eta askapen prozesuari bultzada berri bat eman diogu. Tarte honetan, aliantza politiko zabalen aldeko apostua egin dugu eta usta jasotzen ari gara dagoeneko. EH Bildu eta EH Bai eraiki ditugu eta indartu ditugu aliatuekin batera. Euskal Herriko bigarren indarra gara, lehen indar municipalista, eta Kataluniako eta Galiziako alderdik soberanistekin Joja de Mar bezalako aliantza zabalak eraiki ditugu. Honez gain, jauzi soberanistak eman ahal izateko oinarri berriak ezarri ditugu, egiturazko oinarriak. Ipar Euskal Herrian eta Nafarroa garaian ziklo berriak ireki ditugu, Euskal Elkargoaren sorrerarekin eta erregimenaren hausturarekin. Eta erabakitzeko eskubidearen aldeko herri dinamika sendoa eraikitzen lagundu dugu, txinaurri lana eginez, eskuz jendartearekin eta eragileekin. Azkenik, fase bat ireki dugu, segurazki nahi baino motelago bada ere, preso ieslari eta deportatu politiko guztiak etxera ekartzeko. Guzti hori eta gehiago egin dugu, baina hutsuneak ere identifikatu ditugu gure balantzean. Lehena, nazio pultsioaren ahultzea. Paradoxikoki, subiranismoa indartzen ari den unean eta Kataluniako prozesuak gatazka politikoari dimentsioa eman dion arren, nazio taupadaren ahultzea nabari da. Nazio aldarrikapenak lausotu dira, eta nazio proiektuaren erreferentzia eskasa da. Bigarrena, lurralde administratibo bakoitzean estatus politiko-juridikoa aldatzeko egin beharreko prozesurik ez dago. EAen eztabaida parlamentarioa ireki arren eta printzipioen akordioa lortu arren, ez gara gai izan haren ondoan eztabaida eta presio soziala behar beste aktibatzeko. Nafarroan, erregimena eraisten hasi garen arren, estatus politikoaren eztabaida ez dago ez agenda instituzionalean, ez da sozialean ere. Eta hirugarrenik, azken urteak mugimendu sozial handien olatu garaia izan dira. Ez gara gai izan, ordea, horiek guztiak burujabetza eta aldaketa soziala indartuko duen estrategia komun baten baitan artikulatzeko. Horrez gain, gehiengo sindikalean dagoen zatiketak aldaketa sozial eta ekonomikoak lortzeko aukerak mugatzen ditu. Hala da, bai, eta kongreso prozesu honetan nazio askapen prozesuan jauzi berriak emateko eta diagnostikoan identifikatutako hutsuneei erantzunak emateko burutuko dugu eztabaida. Independentziaren prozesua azkartu behar dugu hurrengo urteetan. Erronka guretzat argia da. 2008an ez bezala, krisi aro honek sortu duen azerrea eta ondoeza burujabetzaren eta aldaketa sozialaren aldeko olatu bilakatu nahi ditugu. Euskal Errepublikaren egitasmoa bilakatu beharra dago datorkigun egoeraren aurreko babesleku. Hortaz, sorturen egitoikorik behinena, Euskal Errepublika sortzeko behar den herri prozesua sustatzea eta antolatzea izango da. Eta horretarako, indarrak artikulatu beharra dago. Gehiengo bat artikulatu beharra dago, bloke historiko, subiranista eta aurrerakoia. Gure burujabetza berreskuratzeko ezinbestekoa dena. Euskal Errepublika erdiesteko estatutuekiko hausturak
derrigorrezkoak dira sorturen ustez. Baina nola burutuko ditugu haustura horiek? Estatuak autodeterminazio eskubidea aitortzera behartuta izan daiteke, edo nahikoa baldintzak sortuz Euskal Errepublikarainako bidea alde bakarki egin ahal izateko. Biek ala biek derrigor egiten dute egungo indar eta botere harremanen sakoneko eraldaketa. Norabide honetan, burujabetzarako bidea modu dinamiko eta gradualean gauzatuko den botere metatze gisa ulertzen dugu. Eta horretarako, eta berriz ere diogu, gero eta indar gehiago metatu, orduan eta aurreratuagoa eta independentziatik gertuagoa egongo da une bakoitzean lortu dezakegun burujabetza maila. Prozesu honetan, bost zeregin edo bost erronka askapen mugimenduarentzat eta sorturentzat. Lehena, Euskal Herritik Euskal Herrirako jarduera, maila politikoan, sozialean eta ekonomikoan, bilakatu behar dugu gure estrategiaren ardatz nagusienetarikoa. Bigarrena, erabakitzeko eskubidearen eta estatus politiko berrien aldeko borroka ireki eta indar berritu behar dugu lurralde esparru guztietan. Hau da, aldaketa politiko eta soziala ahalezkoa egingo duen ziklo mobilizatzaile soberanista berria sustatu eta hedatu egin behar dugu. Hirugarrena, independentismoa esparru guztietara eraman behar dugu. Botere gune guztiak herriaren eta prozesu independentistaren alde mugiaraztea da gure xedea. Laugarrenik, aliantza zabalen aldeko apostuan irmo segi behar dugu. Ezkerraren zatiketarako joera eta neoliberalismoak sustatzen duen individualismoaren garaietan, guk indarrak baltzearen alde egingo dugu. Horrela indartsuago garelako, horrela izan garelako indartsu. Praktika erradikalena ez baita konsigna erradikalena botatzea, konfrontaziora jende gehiena eramaten duena baizik. Beraz, sortu, elkarlan esparruen aldeko lanean segituko du. Esparru guztietan, eragile sozialen artean, instituzioetan, zein batzuen eta besteen artean. Azkenik, bosgarren erronka edo zeregina, ezkerreko independentistok krisiei eman beharreko erantzunaren lehen lerroan egon behar dugu. Eskuz esku, herri mugimenduetako gainerako kideekin borrokatuz. Gure jardunean eraginkorragoak izateko asmoarekin, hainbat egokitzapen organizatibo proposatzen dugu horren bestez. EH Bildu, EH Bai eta Sortu. Biak dira beharrezkoak. Lehenak, nagusiki, posible denaren baitako bataila egin dezan. Bigarrenak, nagusiki, gaur posible ez dena, bihar posible egitera zuzenduriko bataila egin dezan. Beraz, zer da Sortu, finean? Sortu, ezker abertzalearen militantzia saretzeko tresna politiko organizatiboa da. Lanerako irizpideak modu partekatuan sortu eta askapen prozesua eremu guztietan auspotzeko. Zein da Sorturen misioa? Sorturen misio nagusia da askapen prozesuaren erritmoa bizitzea. Eta zer eskatzen du horrek? Bada, bat, Sorturen militantziaren gehiengo zabalak sortuz besteko eragile, dinamika edo egitasmoetan militatzea. Eta bi, antolatzaileen antolakunde baterantz jotzea. Gure oinarri militantea saretu eta jokua banatu beharra dago. Alegia, oinarri militante horren baitako kide orori misio bat eman. Dagoen tokian dagoela askapen prozesuaren aktibo bilakatuz. Horretarako besteak beste, honako hau proposatzen dugu. 5 herri mugimendu edo dinamika estrategikoetan lanean dugun kidegoa iraunkorki antolatzea. Feminismoan, ekologismoan, euskalgintzan, migranteen eskubideen aldeko eta arrazismoaren kontrako mugimenduan eta hezkuntza mugimenduan. Horrek ez du esan nahi, noski, gainerako eremuetan jardungo ez dugunik, alderantziz, zohardian esaten zen bezala, aldarri emantzipatzaile eta askatzaile orok, zein egitasmo komunitario orok behar dute ezker abertzaleko Sortuko kidegoaren auspoa. Baina bereziki, aipatu 5 eremu estrategiko horietan jardungo gara, indar bereziz jardun ere. Bukatzeko 2 gako. Batetik, inoiz baino gehiago herrian urtzea dagokigu. Betiko eremuetan, baina baita sekula aritu gabekoetan ere. Inork baino gehiago lan egitea komunitatearen alde, herriaren alde.
Eta inoiz, baino gehiago, gauzak egitea komunitatearekin, herriarekin, eskuz esku eta orpoz-orpo. Batetik, herritik sortu ginelako. Bestetik, herriari zor gatzaizkiolako. Eta azkenik, eta batez ere, gauzak herriarekin eginez gero, beti asmatuko dugulako. Bestetik, hemen gaude, askapen mugimendu gisa, baina bereziki, herri gisa, duela 60 urte, belaunaldi oso batek herri hau bizkar gaineratu zuelako. Bada, orain, guri dagokigu herri hau bizkar gaineratzea. Berpizkunde kultural eta nazional berri bat abiatzea. Eta orduko haiek egin zuten bezala, gure buruari honako promesa egitea. Guk ez dugu etxiko, espetxetan, erbestean edota deportazioan ditugun kideak etxeratu arte. Eta batez ere, guk ez dugu etxiko Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat eraiki arte. Hauxe beraz, herrigaia ponentziara egindako sarrera. 7.900-etik gora akreditatuok dagoeneko eskuragarri duzue ponentzia parte hartu plataforman. Orain, eztabaida fasea hasiko da. Bihartik urriaren 31 bitarte, herrigaia ponentzia eztabaidatzeko herri batzarrak egingo ditugu dozenaka herri, auzo eta eskualdetan. Ponentzia horri zuzenketak egin ahal izango zaizkio, osokoak zein partzialak. Osoko zuzenketak baleude, azaroaren 3an, eztabaida saio telematiko bat egingo da, hementxe parte hartun. Bestalde, azaroaren 1etik abenduaren 19 bitarte, osoko zuzenketez gain, zuzenketa partzialez aritzeko edota oroar, eztabaidan sakontzeko, herri batzar gehiago egiteko aukera izango dugu. Eskerrik asko, zuen arretagatik, animo eta eztabaida on.